Garbine, konta eguzu esan dezula txiki-txikitatik futbolen hasi zinala, ibilbide oparo eukidezula. Bai. Nondik noa ibilizea, nola izan diazule urratzak? Ira, ikastolan hasi nintzen, Donostin ikasi nuen, Hernaniarra izan da, Donostiko ikastola goten nintzen, eta Donostiko ikastolan, oroimen hoi edazkatez, txikian itzanean, txikia esaten dut, 6-8 urtetan jolas orduan, mutilekin ibiltzen nitzala futbolean. Eta handik aurrea, pixkanaka, sortu zan taldea ikastolan, eta, bueno, handikan atean itzan, eta holaxe sortu zan nire futbol zaletasuna, bai. Orduan, eta zertzen dukan, lagunen bat, o beti izatea horro lagunagatik, bai, ez dakit, o zuri gustatzen zitzaizun baloia, eta horregatik hasi zinen futbolen jolazten. Gusten ere launa baloia zala, eta gero beste guztik. Bale, una. Ez dakit, nahi futbola gustatzen zitzaidan, eta mutil munduan ibiltzen nintzen, baina ez daukat inongo traumarik, egia da, mutilekin ibiltzeak, bakizu, garai hartan ere mari mutile izaten ginean, eta berezileak, baina nik ez daukat oroitzapen txarrik, eta oso gustora ibiltzen nintzen mutilekin, eta mutilek ere gustokoan induten, horrek esan nahi du, enitzala ez, atzan gelditzen, eta ondo. Eta, gero, lehendabiziko urratzak ez dakit ja profesional, talde batea jun, edo nun izan zian lehendabiziko aldiz hortia elastikoa jarri eta zelai baten jolastu zenuna hola partido bat. Ze taldetan? Gure belaunaldia da pixka bat dena hasiera mantzionat gauza guztitan, ez da, guk ikastolan ondartzan jokatzen duen, Donostiko ondartzan. Eta handikan, etorri zan, guk atezain bat bagenun, gure ikastolako taldean, eta han etorri zan, Oiartzungo entrenatzaia eta gustatu intzitzaion atezaina. Orduan, gure atezaina fitxatzea etorri zan momentu hortan, atezain lagun horrekin, beste post lagun junginan Donostitik Oiartzunea. Eta hori izan zan eretzako salto ondina, ez? Oiartzun, pentsa, jokalari batentzat reala dan bezala, nahi garai hartan, Oiartzun zalako, momentu hartan, erreferente hasten zan taldea, ez? Oiartzun eta Ainorgazian. Eta orduan, Oiartzunea gunitzen, eta goi izan zan erentzako salto handina. Eta antxe egin niun ibilbide, nire futbol ibilbide luzeena. Ikastolatik Oiartzunea. 20 urte. 20 urte, on zinean bertan, eh? Bai, jokatzen asko, eta gero 30 urtekin utzi nun futbola, eta jarraitu nun entrenatzaile moduan, eta klubean, eta, oso bihotzekoa dut taldea. Eta, esaten zuna orduan, zertzeon talde hori, lehendabiziko mailan zeon, guainen... Sortu gabe zegoen, Joseba, handena sortu gabe zan, hasierak ziran eta hasi ginean denak, dena zan sorrera, ez da? Eta orduan, ondartzatik pasaginean zelaietatik pasaginean, pixkanaka talde gehiago sortzera, eta gero ere lehiaketak ere egituratzea. Eta orduan, lehendabizi Gipuzkoan jokatzen genuen, eta Gipuzkoako txapelduna gero, estatu mailara jutezan beste fase batean, eta horrela lortu genuen guk ere, Gipuzkoatik Espainiko lehiaketan parte hartzea ere. Baina, etzan orain dagoen egitura berdinean. Dena sorrera, hasierak, eta bidea egiten. Bai, bidea egiten. Eta, bide hortan, zein izan zian hola, ez dakit, momentu gogorrak, momentu politenak, danetik, pasata, 20 urtean danetik, pasako zitzaizun, Garbiñe. Bai, bida, bakizu, txarrak, zegia da gure kirolean, gauza onak, ze bidea egitea tokatu zaigu. Eta nik uste gauza, ez dakite, disfrutatu egin dugu bide horretan, iruditze zait, eta lorpen handiak, gauza asko lortu genitun, bizipen asko, gauza asko mandizkit niri futbolak eta Oiartzungo taldeak, eta on askokin gelditzen naiz.